gai hau lantzeko, aizate ikusten, azteko Jon Sarasua, soziologoa, Mondragoko Unibertsitateko irakaslea, Lank Institutoko zuzendaria izana, nik uste dut, eta Garapen Instituton, ba, nik uste dut horko harima dela, ez da, Garapen badakizu dela, Garapen bidean dauden herrietan hizkuntza txikiak lantzeko kooperazio organoa, ez da. Bueno, gizon poliedrikoa da, baina ardatzen bat harrapatzekotan esan liteke pentsamendurako gizona dela, edo pentsamenduzkoa ere esango nuke. Enrique Ayerbe argitalpenaren munduan ibili da urte askotan, Etor Ostoa argitaletxean, eta argitaratzaile modura zenbait libururen zuzendari izan da. Mendiari buruzko liburuak, euskal tradizio eta instituzio propioi buruzkoak, euskal izaera, eta gaur egun ere hor, arlo hortan ikertzen dabil, eta bueno, ba, hortik etorriko da bere ekarpena. Eta Joseba Azkarraga, gaur lehenengo aldiz ikusten dute aurre zaurre, baina bueno, Joseba Azkarraga ere nahiko ezaguna, hau soziologoa baita ere, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta dana dela Mondragon Unibertsitateari ere oso lotua, Lank Institutan jarraituko duzu, pentsatzen dut, eta bere tesia Mondragoko Arrasateko kooperatibagintzari buruzkoa izan zen, hortaz, badaki zerbait hortaz, eta, bueno, honek ere pentsamentuaren hildote jotzen du. Izan ere, gaurko saio hau da, batez ere hori lupa hartu eta hori pixkat goitik begiratzea bueno, ba, kongresu hontako gaiari, zerari, herri txikien etorkizunari. Hortaz, ordena hontan bertan hitz egingo dute eta bakoitzak 15 minutu besterik ez, eta hortan antolatzaileek esan didate oso zorrotza izateko, kronometroerik ez dauket, baina uste dut erlojoak funtzionatuko duela eta hori, luzatu ezkero barkatu, baina moztu egingo dizuet, abisatu egiten dizuet ja. Bai. Hortaz, hasiera Jon Sarasuak, eta Jonek bere hitzaldiari jarri dio alako izenburu poetiko xamar bat, ez da harrigarria beregan, hortzimugen kolorez galdera batzuk herri txikiei zeharka begira. Hori da bere hitzaldiaren izena. Hortaz, Jon, zurea da hitza. Eixo egiten godu, ez da, hola xe? Bai. Nahiago da zen modura. Bai. Bueno, egunon, egia esan da gustua da hemen hola hitz egitea, ikusi ze jende bildu dan, zenba jende bildu dan, eta bereziki, ba, ikusi nola hemen ordezkatua dagon, ba, Euskal Herrien lurraldetasuna, ez da, zutori, motivazio berezia dela, ba, hemen hitz egiteko, gure hizkuntzan, geuretik, eta, bueno, ba, ide batzuk partekatuz, ez da. Nik uste lantegit zaila jarri digutela, batetik, irutzi zaidalako, gauzetaz barrutik itzein behar dela, zerbait erakutsi baldin badit nire ibilbidetxoak, da gauzak barrutik pentsatu behar ditugula eta barruko ibilbidearekin ikusten direla gauzak ondoen. Eta nik hortan muga badut, 6.000 biztanleko herri batekoa naiz, eta irutzi zait, ba, bueno, ba, nire ekarpena ba, mugatua izango dela, eta bestetik 15 minututan gauzak esatea, oso, askotan hau da isiltzea, gauzak erdizka esatea baino, baina, bueno, saiatuko gara zerbait egiten nire, taktika saiarena edo putrearena izango da, ez da? Bueltaka, bueltaka oso goitik gauza batzuk esatea eta behar bada pixka bat hurbiltzea eta behar bada gero mokoa beste batzuk zar dezaioten, oso urrutitik behar bada gauza batzuk esatea, ez da? Irutzen zait ez dagoela esan beharrik gure belaunaldiak ikusi ditula zulatzen zenbait ziurtasun, zenbait diskurso eta ideologia potolo, gizarte, eraldaketaren ingurukoak, ez da? Eta apalago jo behar dugula, ez da? Nolait, hitzak, kontzeptuak, diskurtsoak soildu, igatu eta apaldu egin behar ditugula, artisautza bat bihurtuz, ez da? Nolait,
errealitate, gizarte errealitate egokioagoak sortzeko pentsamendua eta praktika artizautza bihurtuz, ez da. Nire ustez artizautza horretarako hurbilketa bat egiten duen kontzeptua humanizatzea da, ez da. Zati par egokia izan daitekela, ez da. Humanizatzea pixkat gure errealitateak, gizakoiago, bizigarriago egitea, ez da? Gure errealitateak hori izan daitekela hortzimuga edo orientazio bat, ez da? Kitxuek eta, bueno, herrialde batzutan gero eta gehiago erabiltzen dute bizitza onaren kontzeptua, ez? Zer da bizitza ona? Ja, ezen beste zer da garapena, ez garapena ere kutsatua baitago beste zenbait kontzepturekin, ez da? Baizik, galdetzen zagun, zer dan bizitza ona? Bizitza ona eta ondo bizitzea ez da guztiz gauza bera. Ondo bizitzeak ere baditu konotazio ekonomiko batzuk, eta bai, ondo bizitzearen ikuspuntu ekonomiko, hedonista hori, hori ere behar dugu eta hori ere barne hartzen duen kontzeptua da bizitza ona. Baina nik uste bizitza onaren kontzeptua eta humanizazioaren kontzeptua baliagarriak zaizkigula etorkizuneko alegin batzuk orientatzeko, eta behar bada hori egin dezakegula, ez da? Pentsamendutik eta batez ere praktikatik, ba, pauso txikiak emanez, ustet, humanizatze orientazio hau hasten dela norbere esparru intimotik, ez? Norbere eraldaketa pertsonalen esparrutik, gero doala etxera edo familia edo hurbileko afektu sarera, gero daukagula gertuko komunitatea, esparru lokala, nazio esparrua eta ikuspuntu gizateriaren ikuspuntu planetarioa, ez da. Zirkulo konzentrikotan bakoitza bere koherentzia mailakin eta bestearekin lotura eginez. Eta horrela hasi naiz, ez da, esparru eraldaketa pertsonalaren esparru intimotik eta bukatu dut irakurketa planetario baten. Eta askotan alderantziz egin behar da, ez da. Batzutan irakurketa planetarioak berak esaten digu, bai? Zer egin behar dan beragoko mailetan, ez da. Iruitze zait bizitza on edo bizitza hobe horren hurbilpenerako artizautza honek kontutan izan behar ditula gauza batzuk edo estilo bat, ez da, iruditzen zait gaur egun. Bat eta apaltasuna. Uztet ez direla garaiak ziurtasun handietarako kontzeptu astraktu, tasun bukatzen diren kontzeptu astraktu lodiei asko atxikitzeko, eta uste dut apaltasun intelektualez jokatu behar dugula. Bigarrena da ikasteko jarrera, iruditzen zait gaur egun ideologia guztietatik ikasi behar dugula, ideologia guztietatik puskak errekuperatu behar ditugula, liberalismotik adibidez, oso prentza txarra baldin badu ere, asko daukagula errekuperatzeko, sozialismoetatik asko daukagula errekuperatzeko, anarkismoak baditu adibidez oso angelu interesgarriak, eta konservadurismoak ere badituela oso ohar interesgarriak gaur egungo debate ideologikoan, batez ere 21. mendean datozkigun gai batzuei begira, ez da. Eta gero bestetik, horiek izan litezke 200 urtetan ekarri dituen ideologietatik zepuzka hartu ditzakegun, baina uste dut bestetik tradizio espiritualetatik, bai, sustrai kristauetatik, Asiako taupada espiritualetik, beste herrietatik, zientzia gaurrengo jakintza ildo berriak ematen ari zizkigun pista berrietatik, ikasteko jarrean egon behar dugula. Hirugarrenik iruditzen zait lehen esan dudana, aurkeztu naute pentsalari bezala, baina ni oso ekintzaile bezala, ekintzaile sentitzen naiz, oso trafiko horretan, ez da, ekintzatik, eta ia ekintzatik bakarrik pentsatzeko baimena emanez gure buruari, eta iruditzen zait gaur egon praktiketik pentsatu behar dela. Politika publikoetatik pentsatu behar dela, herrigintza sozial honetatik pentsatu behar dela, eta praktika pertsonaletatik ez. Eta azkenik, pixkat titulari lotuta, bueno, azkenik zati honetan, iruditzen zait, iparrak marrazteko zera pixkat izan behar dugula. Jarrera artistiko puntu bat izan behar dugula. Ez dugula renuntziatu behar
gure aleginak orientatzera. Eta gure aleginak orientatzeko iparrak, norabideak, nundi joan daitezken ikustera, baina aldi berean gaur egun norabide horiek lausoak izan behar dutela. Iaia, hortzimuga edo zerumugaren koloreak ikusi behar ditugula. Eta ez emeste proiektuak, ez garai bateko proiektu sozialista batzen moduan, ez hau da azken, daukagun azken eredua. Gehiago da, orientatzea, uste dugu hortik doazela tiruak, ez? Kolore horietatik, ez? Zentzu hortan, guk bagara prozesuan eta gure bailaran kooperatiba gintzan, eta Jose Batebiok asko partekatu ditugu ba, gauzak, ez da? Eta iritsi ginen adibidez, nik asko azpimarratuko nituzken lau kolore aipatzera, uste gehiago bat direla, edo gutxiago ere bai, niri hauek destilatu zaizkit, nire ibilbidean, ez da? Bata da autoeraketa, autoeraketaren intuizioa, hau da, etengabeko komunitate sorkuntza, eta alden neurrian jartzea protagonistak gauzen jabe. Eta aldi berean, protagonista hoiek komunitate moduan ulertu eta eratzeko alegina ez da, hori da bat. Bigarrena izango litzake elkartasuna, naiz eta tasun bukatzen diren hauekin badudan horrelako mesfidantza puntu bat, baina elkartasuna datorkigun tradizio espiritualetatik eta beste hainbat iturritatik datorkigun balore sozial nagusi bezala. Hau da, ahulenarekiko arreta eta ahulenarekiko empatia, ez da. Hirugarrena iraunkortasuna izango litzateke, baina nik uste hemen beste batzuk gehiago aipatuko dutela gai hori, eta laugarrena nortasuna, hau da, gure kultur fluxua gu euskaldun bezala, gure kasuan, garen horri jarraidura ematea, ez da. Hoiek pixka bat, saia pixka berago etortzen baldin bada, eta herri txikietara pixka hurbilduz, iruditzen gaur egun dano dakigula hemen ez dela, ezin dugula hitz egin herri txikien errealitateaz, baserri giro moduan, iritik oso aparteko mundu bat balitz moduan, ez da. Gaur egun oso antzera bizi gaitezkela Bilbon, Tolosan eta Leaburun, bai, gure familiarekin, gure lanarekin, gure lagunekin, gure afizioarekin, gure telebista orduekin, gure internet orduekin, eta gure zapping partikula horrekin mundu globalak eskaintzen dugun menu zabal horretan, ez da? Eta halare hori izanik ere, gure realitate intimoki urbanoa, ez? Oso edatua, galdera izan liteke, herri txikiek, zerbait ba hotelezaketen ekarri, badu oten zerbait aportatzeko berena eta berezia bizitza hon edo humanizazio prozesu deitu dugun honetan. Ta, erantzun, lehen liziko kolpe erantzunak baditu bi alde, ez da batetik errealitate printzipioa, esatea, bueno, gaur egun bizi molde globalizatu eta individualizatuak duen pisu aitortzea, duen pisu unibertsal eta orokorra gugan da gure intimitatean, aitortzea eta balioztatzea ere bai, ez da? Dituen balio honekin, ez da? Iutze zait hori oinarrizkoa dela, ez? Gure likidotasun parte bat aitortzea. Eta bestetik ikustea baldin eta alor batzuetan proiektu kolektibo ireki eta ilusionagarri batzuk sortzeko aukera hitz egiten ari bagara, ikustea herri txikiek badutela hor aukera bat eskueran, badituztela aukera batzuk horretan, bueno, gauza batzutan aurrelari izateko ere bai, ez da. Zentzu honetan urtet, nahastu ditzakegula, errealitate printzipioa eta norabide printzipioa, ez, nora joan nahiko genuken, ez. Nik uste, Enrikek hobetesio aipatuko dituela, ez da, baina iraganean ere baditugu pista batzuk, iraganeko gure gizarte burubidean badira bi gauza oso interesgarria, bat nongotasuna, pertenentzia, eta beste ardura kontzeptua, ez? Nongotasuna, hau da, gauzak ondasunen jabetza adibidez etzen hainbeste etxean nerea dela propietatze zentzuan. Baizik, ni naiz etxekoa. Ze etxetakoa naiz ni, eta ze herritakoa naiz ni, ez da? Nongotasuna, pertenentziaren gaia funtsezkoa izan zaigu gure gizarte burubidean, eta arduraren ere bai, ez da? Ardura, ondasunekiko ere, propietate baino gehiago ardura, eta komunitatearekiko ere bai, ez da? Eta, bueno, uste egia dela, gaur egungo modernitateak, gaur egungo ez lehenagoko modernitateak eta egungo hipermodernitate honek,
bere askatasunarekin eta bere autu, ez, elementu horrekin, hau da, erabakitzeko eskubidearen azkunde ba, progresibo horrekin igatu egin duela, ez da, zuntz komunitarioa, ez da. Eta hautatzeko eskubide hori gure zainetako odola dugula jadanik, ez? Eta zentzu hortan gauza bada sarea, eta sarean zuk hautatu egiten duzu noiz konektatze zaren eta noiz deskonektatze zaren, zure menu zabal horrekin, eta beste bat da komunitatea, ez da? Komunitatean autu elementua rebajatua dago. Komunitatean bizizarenekin eta batzuk ez hain gustoko dituzunekin. Eta komunitateak baditu morrontza batzuk, onartzeko oso preste ez gaudenak eta gaur egun nahaztu behar dugu, ez da? Komunitate zentzu hori beste eustazpi hipermoderno zabal horrekin, ez? Galdera da, alare gaur egun badute lekurik, etorkizunean badute lekurik eta egingo dute lekurik nongotasunak, arduraren kontzeptuak. Nik esango nuke baietz. Eta batetik, desafio globaletatik datorkigun interpelazioa delako. Eta besteatik, ondo bizitzearen hildoan dijoalako eta izango nuke behar dugulako. Hau da, pertsonak beste askatasun eta autu elementu konkistatu horrez gainera, behar duelako igurtzi bat, behar duelako harreman bat, epeltasun pixka bat, pertenentzia bat. Eta baita ere, nolabait esan da, bere burua kokatzea ardura batean edo, esango nuke, proiektu batean edo norabide batean zerbaiten alde jardutean. Ez? Uste dut, on zaiola gizakiari, pertenentzia esanguratsu bat, malgua izan arren, eta ipar esanguratsu bat, lausoa izan arren, ez? Beste herrialde batzutan ezagutu ditugu eta bueno, niri tokatu zait pertsonalki ezagutzea, beste herrialde batzutan normalean pobreagoan komunitate prozesuak eta komunitate prozesu eraiki edo berreraikiak lortu dutenak eta aurten bertan udaran hori bizitzen ari izan gara, lortu dutenak esan dezagun zoriontasun kapitala, zoriontasun netoa, esan dezagun ikuspuntu ekonomizista batetik gehitzea komunitate horietan, ez da? Errealitate bizigarri batzuk sortzea. Egia da herrialdeotan, horietan askotan, prozesu komunitarioak etorri direla epika ondixo marrerekin, egoera oso zail batetik abiatuz, eta amets komponente ondixo marrerekin. Eta galdetu ezakegu, ia gure herritxikietan, ba hori erreproduzitu daiteken, eta seguru asko neurri ondi batean ez. Bai? Ez gatoz egoera zail batetik, ezagut bizitza onaren, baina bai ondo bizitzearen kota oso altu batetik abiatzen gara. Baina lare irutzen zait etengabeko alegina eta etengabeko ariketa dela ametsa birsortzea, ez da? Hau da, kontuz batetik, ametsak doituak izan behar dute, oitu gara amets potologiak egite, eta hitz ondiegiekin manejatzen zen belaunaldi batera, eta hori arriskutsua da. Orduan, ametsak izan behar dute doituak eta lausoak, norabide, kolore lausoak, baina aldi berean jakin behar du belaunaldi bakoitzak bere ametsa birproduzitzen eta hor proiektua kokatzen, ez? Nik uste hor gaudela eta zentzu hortan hitz egingo nuke ez hainbeste komunitatea versus gizarteaz, hor badago debate soziologiko bat, baizik eta komunitate dentsitateaz. Ez garbi dago gure komunitate dentsitatea ez dela handia izango, bai? Hemen ez ditugula kibutzak ikusiko, eta kibutzetako adibide bat jartzeatik, nahiz da horiek ere aldatzen ari diren, komunitate dentsitatea bat da, bai? Baina irutzen zait baitari izan ditezkela bizigarriak beste komunitate dentsitate txikiago eta partzialak, eta hor komunitate bakoitzak erabaki behar duela zenbateraino, ez da? Bat eta zenbateraino bestea, ez? Eta ia pixkat bukatzeko herri txikietara pixka bat gehiago jetxiz eta hauei usteko mokoa gehiago sartzeko aukera, ba nik uste bat zerainen, adibidez, zeraineko azken urte hamarkadetako prozesua, ba hor adibide garbi xamarra dela badago lan nondik ikasia, ez da? Eta uste autoeraketaren printzipio bat dela bestetik, autoeraketarena, ez? Autoinstituitzearena, hau da, komunitate bakoitzak, o prozesu esperientzia bakoitzak ikusi behar duela, zein diren bere helburuak eta zein diren bere prozesuak, ez dagoela formularik, eta nolabait esango nuke hala ere, herri txikiek aukera bereziak izan ditzaketela hemen, eta zailtasun berezi batzuk ere bai,
baina aukera berezi batzuk, adibidez, nik eta niretik, eta inor honetara ekarri nahi izan gabe, niretik aipatu ditudan lau kolore hoiei begira, ez da, autoeraketarena, elkartasun mekanismoena, iraunkortasunarena, eta bereziki baita ere, gure nortasunari eustearena, eta hogeita bagarren mendean, euskaldun izatea zer den berpentsatzearena, ez da. Iruitze zait, aziertu gehiago edo gutxi gaurekin arloak pila bat direla, eta hemen, ni baino gehiago dakizue, hemen zaudeten asko, ez da. Iruitze zait, zerainan egin zen bezala, alor ekonomikoari garrantzia ematea importantea dela, muga handiak dituela, gaur egun gure ekonomia den bezain diversifikatua delako, baina pentsatzea, ez da, autoeraketa elementuekin zertatik bizi nahi dugun, eta bizi nahi dugun hori partzialki beda ere, autoeraketa formulan bidez pentsatzeak ba, aukera asko dituela, Arrasateko esperientziaren ernamuina hori izan zen, eta ustez hori, ernamuina horren idea primigenioa oraindik asko eman dezakela, ez da. Eta gero bestetik mila arlo daudela, ez da, nire asko gustatzea ez belaunaldien arteko espazioak sortzearena, eta horretan herri txiki badute aukera, ingurunearekiko harremana, herria espazio ezitzaile bezala ulertzea, eta bueno, zerrenda luzea izan liteke, ezta? Bukatzeko bakarrik aipatuko dut, niri interesgarria iruditzen zaidan gauza bat, eta han eta hemen munduan ibili ikusi dituan komunitateetan arreta berezi deitu diana, eta da ospakuntza. Normalean niri bizigarrienak iruditu zaizkidan komunitateetan ospakuntza bizigarria izan dute baita ere, ez da? Ospakuntza, nolait, uste komunitate orok, komunitate bat da familia ere, edo etxea, edo herria, komunitate orok garatu izan dutela diren hori ospatzeko espazioak. Bai? Jai familiarrak, dana dalakoak, ez da? Komunitateak, komunitate izate hori ospatzen daki, eta tarteak bilatzen ditu komunitate izaera hori elikatzeko, ez? Susmoa daukat hemen pixka bat azten ari zaigula ospatzen. Jaiak pixka tankilosatzen ari direla, jaiaren zentzu primigenioa hori dela, komunitateak bere burua ospatzea zatiketa askoren gainetik. Eta irutzen zait hortan iparraldean adibidez pista batzuk ematen nahi zaizkigula, irutzen zait iparraldean ari direla euskal kulturgintza zer den, eta euskal kulturgintza produzioa komunitate ikuspuntu batetik zer den gogo eta interesgarriak egiten. Eta bueno, ba, gonbidatuko nuke baita ere, ba, jendea ara. Hortxutzeko dut joan, dana agortu gabe, oraindik, vale. Badaukegu gero, hiru itzaldin ondoren badaukegu asti eta. Bueno, ikusten duzue, Jonek hori putre dosaiaren alturatik marraztu digula mapa bat, ikaragarri, aberatsa eta iradokitzailea, izugarri. Hortaz, hori, gero behar dut artea hori gehiago arakatzeko. Seguro nahi hemen galderak sortu diela, ze hartarako izan da zure itzaldie. Eskarrik asko. Oain, Enrika Hierberen txanda, eta bere itzaldiaren tituloa, Subsidiaritate printzipioa eta auzolanaren kultura Euskal Herrian. Zure txanda ba. Enrique, eta hori, 15 minutu, zet propina txiki bat eman diot Jonei, baino lehenengo eta behin 15 minutura, Enrique, Hainbat emango didazu niri bai. Eta lehendabizi 15ekin hasiko gea. 5 minutu falta dira nian, zera, etara ikurra, abise birazu. Zera, aterrizatu dezadat neu, Bueno, horra saltzen da, ipintzen du nire agerpena bezala, edo nire kredentziala bezala, elkarbizikoa, talde batekoa, bueno, zera, arro nao, eiten dotenakin, badakizue, zera, denporaren poderioz, bati etortzen zazkio, ba, zenbait agerpen eiteko aukera, eta hori eta besteren bat badakat. Baina, en fin, nire jarrera aldako publikon aurrian eta nire kredentzialak izango lirateke ba, nire zera, posgradoko ikasketak izan ziala antropologia kulturalari buruz
eta gainera zera narratibidadea eta kultura, eta baita ere jardun izan naiz beste denporatan magisterioko eskola unibertsitarioa Eleizarena zanean, behar bada oin baino garai heroikoagoak izango ziren. Eta gero, ba, editore bezala, eta aukera dakatelako esango dut editorearen alde eta dako nuke hitza sentidu hortan. Osea, editorea ez dala bakarrikan gestore ekonomikoa, baizik eta dala, ba, zera obra osoa eta geure zera, 40 inguruko urtiak izan diala gestio kulturala. Bueno, hori esan da kredentziala bezala. Mazo, Ibarren esaten da mazo oso ondo, Jon. Ni jarriko naiz beste maila baten, beste maila baten, eta zera hor ipintzen du, ez dut esaten hori teoria estanikan, baina ni behar bada teoria metodologikoagoan jarriko nintzateke. Eta azteko esango nuke zeran atzetikan jun behar gehala, ez da? Pasatuz konkretoko realidadeetikan modeloetara eta modeloetatikan paradigmatara. Hori nik uste dut metodologia aldetikan arrunt importantia izango zaigula. Batez ere nahi badugu iraganaren eta tradizioaren moduak eta baloreak batez ere gaurkora ekarri behar baldin baditugu, aldaketak hain sakonak eta hain errokoak izango dira, horregatikan behar dugu nik uste dut paradigma eta gainera paradigman bildurri gabe abstraktoetara bajatzen baldin bagara be. Eta hori esan da, auzoa, bakoitzak auzoa hitza entzutian, ba, etortzen zaio batez ere bere realitateko berak ezautu duen auzuak, ez da? Ni aspalditxo hontan gainera eibartar bezala ejertzitzen dut, ejertzo de Ibarrez, ez da? Eta orduan nire auzo itxura, ba, dihua, ba, Arrate Baileko tokira, Santa Cruz ermita, han bere frontoitxua, zera, hoi esan bezala, han pelota egin izan dugu urkopean, urkoaren itzalpean. Baita ere beste momentu bat eukinun, landa inguruko eta kultura hartzeko harremana eta aizarnan izan nintzen, Ertzinapen, Ertzina hango mendia eta hango ermita Santa Engrazi. Eta, bueno, baita ere, beste modelo bat eta, bueno, ezaunatean be mobidu izan naiz Erresilen, ez da? Eta Erniopen, ez da? Bueno, orduan, hau esan dut bakoitzak piztu dezala bere idea konkretoa. Baina nik uste dut hortikan modelora. Eta modeloa biltzen ditu, bai auzo honek hauetxek dakaz bere estrukturan, beste elemento batzuk dakat beste batek, eta orduan modeloa hoietxe guztiekin egiten da, ez da? Eta orduan, modeloaren agerpena izango litzake, egin dezagun kontu, ermita eta leiza, aterpe batekin, frontoia, abadetxea, zeroretxea, dotinetako tokik, kanpo santua, etxea baserri, ardezagun
modelo bezala baserria, Atlantiko aldeko hau ezautzen duguna, bere etxe ordiakin, lurrak, baratzak, basoa, gaztainantako, egurrantako, eta errota, errotak da elementu bat auzoarena oso importantia, bere autonomia ematen diona, karaitza aiteko labeak, baita ere, arrunt importantia karaitzakin, lurrari emateko, eta etxia zuritzeko, zukaldia, anilakin, toinotxo bat emateko, kolorea. Eskola, irakurtzen ikasteko, idazten ikasteko, eta lau regla aritmetikakoak, iturri bat, bi, iru, Bartolonora zoaz, Eler Galantori, harreman horiek, bai iturrietan eta baita labadroetan ematen zian, eta bakoitzari, aitatutako bakoitzari segurazko atziki dezaiokegu zita literario bat ez da. Eta bidiak, dana, lotzen duna, hori oso importantia, eta zera, gainera, eramaten dau merkatura eta azokatara eta ferira. Eta askotan aitatzen ez dana eta beharra da oso ezauna ez dana dala pielarriarena. Pielarria da fielarria. Lekukoarena, notarioarena. Eta garrantzia ematen diot eta oso elementu simbolikoa da errota baldin bada alimentazioaren autarkiarena auzuan, baita pielarria izan dike elemento simbolikoa autogobernuarena, autogestioarena eta autonomiaren agerpena. Fielak jasotzen zun erabaki entera. Eta, entzu, oso oker espanao, pielarri bat dao zeuen errin, ez da? Zea, aterpen. Ai, barkatu. Zea, horrema zeikua, Feliz, nugu da? Berastegin. Berastegin. Barkatu. Bai. Lotura normala. Berastegin dao, aterpen, arri bat, mai bat bezala, eta hori zan pielarria. Nik, on Manuel, lekuanatikan jasotakoa. Bueno, hori diraz elemento estrukturalak, estrukturalak eta materialak, ez da? Bos minutu gelditzen zaizkit? Bai, idaztera nijon, bos minutu. Bueno, baina, gizaldetik hanbe, dare elemento batzuk oso, auzoaren komplejidadia agertzen dabenak, ez da? Eta didaz, auzo erakundiak, auzo erakunde asko dare, kofradiak eta junta, auzotarren juntak, elkarte horiek eta bakoitzak zekan gainera organizazio nahiko komplejua, eta bere autoridadiakin, eta bar, ezta? Asistenzialak be baziran, ermandadeak, aseguruak, etxerre, eta beste partzuerrak eta lur komunalak gestionatzeko, saroiak, korralizak, auzobasoak, parzonerik, fazerik, eta karidadeko laguntzak eta Eta hor hoietxetan dago, balore handik
sozialak, ez da? Bueno. Orduan, ontara nator. Auzua hori danekin da mundu bat. Eta mundu horrek osotasun bat ematen du eta leku humanoa da. Eta horrek ematen dio zera auzuari eta gizabanakoari eta pertsona guztiei ematen dio mundu ikuskera beltantxaun bat eta hor sentitzen da osotasun hortan zera kompleto. Baina zera hori ekosistema, auzoaren ekosisteman hartu behar da kontutan etxea gabe ez dauela modelo hori. Ez dauela, zera, auzua hartzen du modeloa etxetikan. Euskal Herrin, behintzat, eta landa etxen, eta zera, alabeharrez isolatuta izan dalako, etxea autarkikoa da. Ez da, ez du inoren beharrik bera bizi izateko. Eta autarkikotasun horrek egin du bere barruko etxekoak, egin ditu autarkikoak. Eta hor datza nire iritziz, zera baliorikan behar bada, zera trastendentalena euskal kulturan eta euskal kulturaren baliopean. Zera gizakia hor sortutakoa da autonomoa, bere buru jabe, bere buru jabetasuna du oinarri, autonomiaren printzipio hori. Eta auzoa, eta hor barkatu, eta maixuki Juan Jose Miguel Marandiaranek jarrizun etxearen paradigma. Etxearen paradigma da, zera bere funtzionalidadian, zera etxea da aterpea babesleku, gotorleku nahi bada. Baita ere, beste elementu bat da eremu ekoitzailea, tailarra, lanlekua. Eta hirugarrenez jartzen du dala temploa, toki espirituala eta zera etikoa. Orduan gizakia hainbat da etxe bakoitzeko. Eta auzuak hau dana jasotzen du eta eredu hau betetzen du. Betetzen du, auzua da leku fisiko bat, eremu territorial bat da, eta bat etxera aliatzen zanean seguro zeuan, atia itxi eta etxekoekin bat eitzen zun, eta bat auzora aliatzen danean, ingurura, mugatara aliatzen danean, etxean dago, edo seguro dago, bere tokia, gaina auzotarrez inguratuta. Baita ere, auzoa bere osoan, bere territorialidade osoan, da eremu, laneko eremua eta laneko, laneko eremu bat. Baina, baita ere, urbizkate mandu dezu mesedez, nahiz eta azkenengo hau minutua izan. Eta, baina baita ere, eskerrik asko. Zera, auzotasuna ez egin ditzen. Bai, gero hori. Adibide praktikoa. Praktikatzen ez dana, desaparezidu egiten da. Hori esan nahi dut gerorako hausnarketetarako. Bueno, Enrique, azkenengoa, barkatu bai. Baino bai, Bai. Azkenengo idea eta... Bueno, ba, azkenengo... Gero, gero badauko arrazoia jarraitzeko. Da kasu. Bai. Baina nik uste dute importantia dela, hau, zera, metodologia aldetikan oinburutuko dut. Eta baita ere, refugioa, lanlekua,
eta baita ere da ambito espirituala eta etos batekin gainera zehatuta, etos etiko batekin, eta espirituala, baina osoa, esan nahi dut, eta orduan, zera, bihurtzen da auzoa referentea bezala, lehen zuk aitatu duzu, ez da, referentea bezala. Gero, desarrollatuko dugu alkarrizketan, nire iritziz, beste elemento, diríamos, zera, izango enduke praktikoa gua nola aldaketak eike. Ara, bukatu dut? Gero, bai. Eskarrek asko, Enrique. Eskarrek asko baita ere hori txintxo-txintxo. Bai. Bueno, ba, Jonek mapa bat marraztu aldin badigu, Enrikek hasieran behintzat kuadro hortxe euskal pintore 19. bukaera 20. mende hasierako pintorek pintatzen zuten haien tankerakoa, ezta? Jundanen esaten, bueno, baserrie, basok, ermita, hori ikusten duen, ezta? Bueno, hortik abituta, gero aurrera egin du, eta, bueno, usteet gero jarraitu behar degola, hori nola gaurkotzen dan, pintura klasiko hori, horrek adierazten duena, nola gaurkotu. Bai, bai, horregatik. Hortik. Paradigmatara, zera... Eraman da. Eraman behar diaz. Bueno, Joseba Azkarraga, Azkarraga Etxagibel, ze Euskal Herrien sarritan gertatzen da, eta izen bereko bi sarritan izaten die, eta hau, Joseba Azkarraga Etxagibel da. Garapena, komunitatea eta ekologia. Ustedet bazen itxula bai. Zerak ere, PowerPointeko... Emitxe, igual manejatu dezaket honekin, bai. Ezo funtzionatzen. Honek ezaketxe mapa eta kuadroa marraztu gabeia ekarri ditu, beste marrazki batzuk ekarri ditu, vale. Elkarrizketa vale. Egituratzeko. Vale, oso no, ezkerrik asko. Bueno, bai, ekarri dut PowerPoint bat, eta, bueno, pues, pixkat setina, enkuadrea apurtu egingo dut. Bueno, eskerrik asko gonbidapenagatik. Pixkat atxeen faltarekin abil, orduan ez dakit gai izango naizena saltzeko nahiko nukena eta nahi nukeen bezala, baina tira. Bueno, ni abadinotin ator, bizkaitin ator, abadino da 7.000 biztanleko herritxo bat, baina nukleo bere kasko historikoa, izango ditu kasko historikoak, ba, 1.000 biztanle beriz, beraz banator herri txiki batetik, eta apur bat Enrique kontatu duen uniberso horretatik neurri handi batean, ez? Hanka bat abadinon eta beste hanka bat baserri munduan abadinoko auzunea dan mendiolan, ez? Orduan, akorduan daukat, behin zera, nik saso bat eman nuen bizi izan nintzen Estatu Batuetan, Portland hirian batez ere, eta bueno, lagun handiak egin nituen, eta euretako batzuk etorri begin ziren, ba, Durangaldera, ez da, duela, ba, ez dakit pare bat hiru urte izango dira, ez da. Ez gehiago, 4-5 urte izango dira ja honezkero. Eta akorduan daukat, neska lagun honi proposatu niola, ba, zera pasiadatxo bat ematea Durangaldetik, ez da? Eta badago oso bide politia Durangotik abadinora, kantarriketaz bidea, mendikate guztia ikusten da bertatik dauta beste, eta bueno, bertatik induia zela, esan nion neska honi, dinari esan nion. Begira, dina, ni jaio naiz hor, jaio izan naiz hortxe, ez da? Abadino ikusten da perfektamente bide horretatik, ez da? Ganetxo batetik, ez da? Hortxe jaio izan naiz, hor bizi naiz, Durango perfektamente ikusten dalako baita ere, de hecho, nire jaiote etxetik gaur egun bizi naizen etxera egongo dira ba, pare bat kilometro terdi, bai? Eta ikusten duzu mendi hori izan nion, hori deu dalaitz, ez da? Bueno, pues, mendi horren atzealdean egiten dut lan, bertan dagoelako Mondragon Unibertsitatea, ez da? Zazu hartan, Mondragon Unibertsitatean egiten duen lan, ez? Hau estatu batu har batentzat, norbere bizi proiektu guztia, jaio, bizi, lan egin, ez dakit, 20 kilometroko radio batean egitea, bueno, pues, begia jarri zitzaizkio nola platerren antzera, ez da?
Ze Estatu Batuetan, ezagutu nituen hainbat, persona asko, eta ez nuen ezagutu bat bera esan da ere, bizizenik jaiotako tokian bertan, ez da? Da gaina euren radioa asko zabalagoa da, dakizuen ez, eta milaka kilometrotako radioa da batez beste, ez da? Orduan esan nahi dut honekin, gutxi asko, hogei garren mende bukaeran jaio, edo azkenengo zati horretan gutxienez, eta hogeita bat garren mende honetan bizi garen ontzat, globalizazioak izan dituela inpaktu oso importanteak, baina desmantelatu gure bizierak eta gure sustraitzeak eta gure horrotzeak esango nuke horren beste daño ez dela heldu, ez da gutxiago ere, are gutxiago konparatuta beste paraje batzuetako bizi esperientziarekin, ez da? Eta segur asko gehienok bizi eta hilko garela, bai, 80 utziazu esaten 80 kilometro kuadro bueltan. Ez dakit jau batez besteko bezala honek balio dezake, baina iruditzen zaio baietz, ez? Eta ez bakarrik Euskal Herrian, esango nuke Europako bizi esperientzia neurri baten, ñabardura gehiengo sozial batentzat behintzat, hemendik oso urruti, ez dagoela. Horrek, besteak beste, adierazten diguna da, zein importantea dan, zaintzea, hain zuzen ere, akogituko gaitun, babestuko gaitun, zera lurralde eremu txiki eta mugatu hori, ez da. Esaten zuen, ni zertara nator, pixkat perspektiba ezberdina izango da neurea, ez da? Ikuspegi panoramiko, ikuspegi global bat proposatuko dizuet, ikusteko zeintzuk izan daitezkeen herri txikiendako etorkizuneko baldintzak, edo ze baldintza makroestrukturaletan garatu behar izango dituzten herri txikiek euren proiektuak, ez da? Orduan, ikuspegi honek laburbildu zuen oso ondo, nik proposatuko dizuedan ikuspegi hau laburbildu zuen oso ondo humorista britainiar batek, ez? Esan zuenean, badaude berri onak, mundu ari buruzko irakurketa bat egiten izan bera, eta esan zuen badaude berri onak, eta badaude berri txarrak, ez? Txarrak, zibilizazioa gaur ezagutzen dugun moduan amaitzear da, eta onak. Zibilizazioa gaur egun ezagutzen dugu moduan amaitzear da, esan zuen, ez? Pixkat hau da perspektiba, ez da? Ezaten nuen bezala, ikuspegi panoramiko eta global bat, orduan bada gonbitea aprobat argi luzeak pizteko, ez da? Argi luzeak pizteko espazio zabala eta espazio globala argistatzeko, hortxe garatu beharko ditugulako geure proiektuak, ez bakarrik herri txikietakoak, baizik eta baita ere proiektu nazionale Euskal Herrikoa, eta baita ere, argiluzeak denporari dagokionez baita ere, ze proposatuko dut baita ere perspektiba prospektibo bat, bai? Pentsatzea zer etor daitekeen, pues ez plan estrategiko bat eginez lau bost urtera, baizik eta, ama bost, hogei, inkluso hogeita bost, harik eta neurri handi batean nahiko espekulatiboa, ez? Eta arriskatua ere izan daitekeen, ez da, Orduan, nik urteak dara matzat, bai ikasleekin eta bai bestelako era honetako foruetan eta kongresuetan eta beste esplikatzen gaur zapaltzen ari garen lur historikoa irudi honen bidez, ez? Eta da lurrikararen irudia, ez da? Balio dit hainbat gauza azaltzeko irudi honek, ez? Alde batetik azaltzeko, krisi hau, ez dela bakarrik krisi ekonomiko-finantzario bat, hori ja, guztot barneatuta dukagula, ez da? Hori baino askoz gehiago da. Krisi askotarikoa da, ez da? Orduan, geologuek normalean lurrikaretan bereizten dituzte bi puntu, ez da? Bata da, epizentroa, hau da, lurrikara lurrazalean ze puntutan gertatu den, haustura hori, eta bestetik hipozentroa dago, ez? Lurraren bihotzerraietan ze puntutan talka egin duten plaka tektonikoek, ez? Geologuek badakite jakin, hipozentroa dela punturik importantena lurrikara apurrat esplikatzeko, txikizioak eta bestelakoak, ez da? Orduan, erabiltzen dut irudi hau esateko, non daude gure gizarteak? Gure gizarteak daude oso begiratu epizentrikoan, oso lurrazalari begira daude, ez da? Zan nahi dut honekin, oso krisi ekonomiko-finantzarioari begira gaudela, gizarte bezala, Europa bezala, mendebalde bezala, inkluso mundu bezala. Ondo egingo genuke, begira da hori, labaindu, desplazatuko bagenu, aprobat hipozentroruntz, hor kokatzen direlako, beste krisi hildo batzuk
ba oso importanteak izango direnak, ezta? Da nik gutxienez aipatzen ditut hiru koloso, ezta? Bata da krisi energetiko globala, ja aski ezaguna, ze azkenengo hamarkada honetan asko hitz egin da. Gutako askok falta mota izan dugu debate energetikoa luzaroan, eta konturatu gara beste herrialde batzuetan, Latinoamerikan zein herrialde anglosajoietan, debatean oso puntu zentrala izan den bitartean, bueno, pues hemen ba, eskarela era honetako kontuekin ibili, ez da gutxiago ere, ez da. Eta orduan, hiru koloso, krisi energetiko globala, aldaketa klimatikoa bera, eta bioaniztasunaren galera masiboa, ez da. Hiru koloso hauek izango dira funtsezko datuak edo zeineratako proiektu 21. mende honetan garatzeko, ezta. Balio dit enaiz hasiko krisi ildoetako bakotxa esplikatzen, zorretarako beharko genuke denpora asko, ezta. Baina irudiak balio dit baita ere bigarren puntu bat azaltzeko. Ez da bakarrik krisi hau askotarikoa dela, baizik eta krisi ildo bakotxa ez dela garrantzi berekoa, hau da, jerarkizatzeko aukera eman behar leguke baita ere, ez da? Ezan nahi dut honekin. Azpitik datozen horiek, hipozentrotik datozen horiek, askoz isilago, makurtuta bezala, askoz titular gutxiago eskuratuz, ezan bezala azpitik datozen horiek, esango nuke, importanteagoak direla, ez da? Eta importanteagoak izango direla baita ere etorkizunean, zergatik, zelan neurtzen du batek importantzia, ez da? Esango nuke, gure bizitzetan izango duten eraginari dagokionez, bai? Edo, nahi baduzue, sufrimentua sortzeko izango duten ahalmen, ahalmenari dagokionez, ez da? Hirugarren gauza bat esateko baita ere, ez? Eta da, zer da, zein da garai historiko honen ezaugarria? Ez da bakarrik krisi askotarikoa bizi dugula, ez da bakarrik gutxiago aipatzen diren horiek importanteagoak izango direla, badago beste hirugarren aspektu bat. Eta da, krisi ildoetako bakotxa, krisi ildoietako bakotxa da bere horretan ahalmen egundokoa daukana. Oda, euretako bakotxak dauka beste inorekin kontatu barik, bai? Ahalmen desestabilizatzaile, deseonkortzaile itzela. Gure garaia hain inkietante egiten duena, ez da baina hori ez, da gutxienez lau horiek, beste batzuk ere badaudelako, txirikorratuta dautozela, ez? Hau da, inkietantea dena da hain zuzen ere guzti horien kombinazioa, ez da? Eta laugarren ideia bat. Eta laugarren ideia da, norberak okatzen baldin bada epizentroan, eta beraz, krisi ekonomiko finantzarioari batez ere erreparatzen baldin badio, zein da irten bidea? Irten bidea izango litzake, modu baten, alabeste baten, hazkundearen karrilari heltzea, ez da? Dela austeridade politikak aplikatuz, izango dute neoliberal konservadoreek, dela, ez dakit, errezeta keinesiarrak aplikatuz, izango dute, bueno, eskerreruntz gehiago labaintzen diren, indar politiko, sozialek eta uta beste. Baina edozein kasutan, helburua izango litzake, berbera, eta da, hazkundea. Eta begiratu epizentriko horretatik, gizarte hau, ekonomia eredu hau, azten espaldin bada, dudarik ez dago kolapsora doala. Bat kokatzen baldin bada hipozentroan, hain justu ere, hazkundea da kolapsorako biderik zuzen eta laburrena, ez da? Orduan, epik dio goitik hasi ezik kolapsoragoaz, eta hipok dio sakunetik horrela jarretu ezkero, eta hasiz jarretu ezkero kolapsoragoaz. Bost minutu. Barkatu, Joseba, hori da, ustet? Bale. Bizkortu egin behar dezula. Bale. Eta bai, bestela, esan dira dituzu. Esan pixkat motel txona bidela gaurkoan. Ari zera, oixe, detailez vale. Ematen ez da. Ez da, edo moztu, baina ez da gitzos ondo geldituko da, esan dira badituzu beste gutxinez sei bai. Grafiko, ez da? Zartuko ditut. Bai, bale. Orduan, azkartxego egitea dagokizu. Bale, oso ondo. Bueno, uste dut daukagun dilemarik potoluen hauxe dela. Uste dut 20. mendeko dilemarik haundiena dela. Uste dut dilema honek badaukala konponbidea, baina bueno, hortan sartzeko igual momentua ez da hau, ez da. Zer espero liteke prospekzio pixka bat eginez, ez? Gauza bat dalako esatea non gauden, bueno, ez du nahi. Bai, ibili naiz baina. Gauza bat dalako esatea non gauden eta beste bat dalako esatea, bueno, zer etor daiteken, ezta? Bueno, nik uste dut dauzkagun daturik onenak bildu ostean esan dezakegula
ikuspegi prospektibo batetik, krisi askotariko hauek okertzera joko dutela itxura guztien arabera, ez da? Esan daiteke hori krisi ekonomiko-finantzarioari dagokionez. Ez dakizuen, baina 2007-ko krisi finantzieroa izan zen gain zorpetzeari loturiko krisia, momentu honetan munduak duen zorpetze maila asko zaundiagoa da 2007-an baino. Krisi energetikoari dagokionez, bueno, ba, ez dago alternatiba energetikorik, berriztagarriaz asko hitz egiten da, baina naiz orain debate honetan sartuko, ez daukadalako denporarik, ez da? Klima aldaketari buruz Paris egonda, baina Monbioteko oso ondo esan zuen moduan, izan zitekenarekin konparatuta, Paris izan zen, mirari bat, baina izan behar zuenarekin konparatuta, Paris izan zen hondamendia, ez da? Paris izan zen nagusiki garaipen politiko-diplomatiko bat, baina ez zen izan garaipen klimatiko-zientifiko bat, ez da? Eta Parisen hitzartutako hori estatuek beteko balute ere hondamendi klimatikoruntzuaz zuzen bai ala bai, ezta. Orduan bioaniztasunaren inguruan beste horren beste, ezta, Nazio Batuen erakundeak dio, ez dakit nik ze eskertiar ekologista iraultzaileek esaten duen kontua, ezta. Izantzia ofizialetatik heltzen ari zaizkigu oso zentzurtan mezu komplikatuak eta dramatiko samarrak, ezta. Orduan etorkizuneko jokaleku posibleak eta herri txikien etorkizuna pentsatzeko oso importante iruditzen zaidalako, ezta? Barriro dinot, baita ere proiektu nazionalak kokatzeko eta pentsatzeko, ezta? Nik hemen jarri ditut lau posibilitate, ezta? Lau jokaleku posible, ezta? Lehenengo izango litzake business as usual bat, ingelesez esaten den hori, ezta? Orain arte bezala jarraitu ahal izango denaren esperantza hori, ezta? Dinot, hazkunde demografikoa, hazkunde ekonomikoa, energia iturri barriren bat aurkituko dugulako tauta beste. Bigarrena, aprobatu honen bertsio suabeagoa edo izango litzakena, holako lifting bat eginez, kapitalismo berde bat izango litzakena, hazkunde berde bat, ez daukat ontan sartzeko denporarik ere ez, hirugarren bat izango litzake da horri ikusi sartu dut, ez da bakarrik Trump fenomeno politiko bezala Estatu Batuetan, bada Brexita, bada Europan eskuin muturra hartzen diarduen indar hori, bada Yemen eta Siria, badira gauza asko, ez da? Baina funtsean hau izango litzake, protekzionismoa, desglobalizazio prozesuak, eta abar luze bat, ez da? Eta laugarrena izango litzake, irugarren honen bertsio esan dezagun jatorrago bat, ez? Eta da, efektibamente, desglobalizazio prozesuak, efektibamente baita ere nazioarteko merkatuari esiak jartzea eta soluzio erregionalagoak bilatzea arazo sozial eta ekologikoentzat, eta abar, kombinatuz, kasu honetan ja, eredu produktibo ekonomikoaren aldaketa sakon bat gertatuko litzateke, ez da? Nik uste dut, eta asko labur bilduz, etorkizuna jokatzen ari dela momentu honetan hiru eta lau eszenarioen artean, ez? Eta badakit behar bada zuetako batzuen dako, igual asko esatea izango litzake, baina ikuste besteak beste Trumpen garaipenak kokatu haituela barriro gutako batzuk lehenagotik esaten ari garen eszenario hortan, ez? Eta da, eszenario posibleak seguramente hiru eta lauan artean jokatzen ari direla. Hau da, nekez eutxi ahal izango zaio gaur egungo metabolismo sozioekonomikoari, nekez eutxi ahal izango zaio itxura guztien arabera eta daturik onenak eskuetan gaur egungo konplexutasun sozialari, nekez eutxi ahal izango zaio datuak eskuetan gaur egungo garraio horizontal masiboari, eta beraz hori izanik globalizazio eredu honen funtsezko aspektuetatuko bat, garraio horizontal masiboa, merkantziak eta pertsonak planetatik garraiatzeko sekula santan gizadiaren historian ikusi ez den bezala, hori posible izan da, erregai fosiliak izan ditugulako nahi beste eta oso merke, posibilitate historiko hori amaitzen denetik, eszenario historiko hori garatzen jarraitzea nekez izango da posible. Orduan, uste duk, aprobat, eszenario honekin jokatu beharko genukeela, ez da? Hau da, desglobalizazioaren posibilitate historikoa, posibilitate historiko real bezala ikusi beharko genukeela, sinetxita nago, barriro dinot, ez da horren beste
gutako asko pentsatzen dugu behintzat ez dela horren beste ez dakit ideologia egitea edo norbere neura politikoak proiektatzea etorkizunean, hitz egiten ari gara datuei buruz, tendentzialki noragoa zen, oso gauza ukigarriei buruz, nazioarteko komertzioarekin gaur eta hemen zer gertatzen ari den esate baterako, eta hor eta hor, ez da. Orduan, gizarte industriala zer izan da, eta amaitzen joango naiz pixkanak, gizarte industriala izan da funtsean, 150 urteko gutxi gora bera esperientzia bat, zeinetan egitura erraldoiak sortu diren, eskala, azken fase honetan nagusiki, eskala globaleko premiei erantzuteko, ez da? Eta modu oso zentralizatuan ekoitzi dira elikagaiak, energia, orokorrean ondasunak, ez da? Honek sortu du egundoko inpaktu ekologikoa, ez? Eta honek eragin du, esate baterako, elikagaiek bataz beste 2400 kilometro egitea euren ekoizpen lekutik gure platerera, ez da? Eta honek posible egin du, bueno, pues Nafarroako zainzuriak bidaiatzea Norvegiara eta ostera Txilekoak etortzea Nafarroara, ez da? Bueno, hitz egiten ari gara, energia krisi globala jartzen gaitu atake historiko ikeragarri baten aurrean, imposibilitatu egingo lukeelako jokaleku historiko hau, ez? Orduan, energiak diozkuna da, klimak diozkuna da, aldatu behar genuke, ez badugu nahi, ondamendi klimatikora joaterik, ez da? Baina energia krisi globala askoz, ez da desideratiboa, preskriptiboa da. Esaten diguna da, aldatu beharko dugu, bai ala bai, nahi eta ez, ez? Da neurri handi baten kondenatuta gaude ikuspegi honetatik energia eta material askoz gutxiagorekin bizideak izatera, ez da? Orduan, esaten ari garena da oso litekeena dala, eta badakit badaukala honek dimentsio espekulatibo bat, baina datuak eskuetan, tendentziak eskuetan, eta jakinik ere prospektiba egitea beti dela ariketa komplikatu bat, sekula ez dauzkagulako datu guztiak eskuetan, gainera oso sistema konplexuak dira gureak, eta gainera tartean izango direlako baita ere gizakion hankabikon erabakiak, eta ez dakigu zeintzuk izango diren, ez da? Orduan hau guztiak kontuan hartuta ere, uste dut esateko moduan gaudela, auzitan jarriko dela, neurri handi baten baita ere, ondasunak eskala handian inportatzeko aukera hori, ez da? Zer esan nahi du guzti honekin, ez? Bueno, etorkizuneko logikak... Barkatu, Joseba, Amaitu, ja. Etorkizuneko logikak izango direla neurri handi batean, zerikusia izango dutenak, autosufizientziarekin, autohornikuntzarekin, eta lurralde bakotxak bertan produzitzearekin berarentzat importantea den guztia, zer esanik ez, energia, elikadura, edo eraikuntzarako materialak, ez? Honekin ez dut esan nahi globaltasunaren paradigma goitik eta bera eroriko denik, bai? Baizik eta horrekak beste batzuk izango dira seguruenera etorkizunean, ez da? Eta honekin ez dut esan nahi, are gutxiago esan nahi dut autarkia etorriko denik, are gutxiago oraindik autarkia ona denik, enaiz horretaz ari. Ez dakiguna da, jokaleku historiko hau zein erritmotan eta zein intensidaderekin materializatu edo gauzatuko den. Baina uste du, zalantza gutxi dagoela esaten ari naizen honi buruz. Ez klar, honek ezartzen duen markoa, horregatik etorri naiz pixkat diskurso honekin, iruditzen zaidalako herri txikien etorkizuna pentsatu beharko dela, edo ondo egingo genukela gutxienez, marko honetan, marko posible honetan pentsatuko bagenu, ez da? Bueno, gero-gerokoak. Eskerrik asko, Joseba. Mapa, kuadroa eta grafiko prospektiboak, etorkizunera begira, zientzia fikzio puntu bat eta guzti, nola bait. Nik usteet, ja, galderak egon behar dela, ez da? Eskualtxa eta mikrofonoa pasako da, eta... Bai, antxe dago, mikrofona prest, baita mikrofona eramago duena ere, eta ja ikusten dut hementxe badala bat. Dana dala, gauza bat esan nahi nuke, egingo dugu, galdera saio bat, eta hori dana, elkarrizketa bat egingo dugu, nola nahi ere nik bukatu baino lehen ahal bada nahi nuke,
iruron arteko nolabaiteko lotura bat eitea. Oso ona izan da, bakoitze hori alderdi baten ibiltze hori, ezta? Baina nolabait dena biltze aldera berpuntu komun batzutara gatozen. Baina nola nahi ere, oain galderan txalda. Bai, Arantxa naiz, Zerengo alkatea eta Zerengo udalaren taldearen izenean, ba ongi etorria eman nahi dizuet honea etorri zaten guztioi eta egonaldi ederra pasa dezazuela eskaini nahi dizuet, ezta. Bueno, askotan zer egin behar den jakiteko, egin behar ez dena jakitea lagungarria izaten da, abia puntu bezala, ezta. Eta nik eskerrak eman nahi dizkiet baita ere sustatu dutenei kongresua, Ikaspen interesgarri batzuk atera ditugu kongresu honetatik, ja hasieratik abia puntu bezala aplikagarriak izan daitezkenak herri txikietan, ez? Gauzak nola egin behar diren edo zehazteko orduan. Iruditzen zait ezin dela herri txikien etorkizuna marraztu herri txikiak eta bere udalak kontuan hartu gabe. Elkarlanean gauzak egin gabe. Ezin da herri txikien gaia propaganda eta marketingerako erabili edo indar politiko jakin bat bultzatzeko. Ezin da diru eta baliabide publikoak nola nahi erabili krisi kontestu honetan, gero udalei esaten digutenean, diru laguntzetan dirurik ez dagoela gure herrian gauzak egiteko. Eta ezin dira udal txikiak, azkenean ulertzeko modu erres bat esateko, aur txikiak bezala tratatu. Txikiak gara, baina buru jabeak ere bai. Atzo hasi zen eztabaidarekin eta hainbat, bueno, hasi gea pixka bat airetik eta oso interesgarria dut zait inspiratzailea delako eta nik igual pixkat lurrera ekarri nahi dut debatea. Eta iruditzen zait herri txikietan elkarbizitza lantzeko oso importantea dela berdintasunez lan egitea eta berdintasuna izan behar dula oinarri garrantzitsuena. Herri txikietan, ia guztietan, eta esan dugu Gipuzkoan adibidez 48 herri txiki direla, eta ia guztietan esango nuke, aspaldiko inertzia itxusi asko dago. Botere sareak daude, famili sareak daude, betidanik etorri direnak, eta jungo ginake 400 urte atzera, edo nahi dugun ezakin noiz arte, eta hori dena oztopo bat da elkarbizitzan. Eta elkarbizitzarako harreman berriak behar ditugu, 21. Gizaldi honetan. Gustatu zait, eta asko gero eta gehiago erabiltzen den, ondo bizitzeko garapena erabili beharrean, ez da, ondo bizitzeko herri txikiak behar dugu programetatik haratago, ze atzo agintariak egon ziren gaur ere bai goizean, eta programetaz hitz egin digute, baina programetatik haratago behar dugu Gipuzkoako fondo forala beste modu batean banatzea. Biztanleak, beti biztanleak hartzen dira, baina arau bat dagoelako, arau aldatu daiteke. Eta lurraldea ere kontuan hartu behar dugu. Ze Gipuzkoan 48 herri erdiak txikiak baldin badira, eta bakarrik biztanleak hartzen baditugu irizpide bezala, ba beti egongo gera ba ezinean, ez da. Orduan, beste irizpide bat hartu beharko litzatekena, fondo foral hori banatzerakoan, udalen aberastasuna ere izan beharko litzateke. Eta horrela bai, herri txikiek benetan, baliabideak izan ditzakegu ondo bizitzeko herri txikietan. Eta horrekin batera esan nahi dez, gero programa ditugu, baina oraintxe esan digute eraineko emaitzak eta Gipuzkoanko kasuan, eta Gipuzkoan Goierrin eta Tolosaldean herri txiki pila bat ditugu, eta bueno, pues, bigarren urtez, behintzat nik datua ditudanetik, ia ezer ere ez digute finantziatu Gipuzkoan. Ez dakit, zigortzen ari diran Gipuzkoa azken boladan, baina Arabara dijoa dena. Nafarroan adibidez, atzo entzun genuenangatik, Isabelek esan zuen, ba bueno, kopuru handiak jarri dituztela herri txikiak garatzeko eta herri txikietan ondo bizitzeko, eta hori pozgarria da. Eta bueno, hori da pixka bat eskatzen deguna. Eta gero, beste gai bat ereduaren inguruan atzo, ez nuen ezer entzun, edo zer gutxi behintzat. Eta nerik kezka handia eragiten ditorrek, nik ikusi nuen Eusko Jaurlaritza oso preokupatuta zenba denbora tardatzen zen, 40 minututan zeharkatzen EAE pentsatzen dez, desde luego Xuberoatik Arabara joaten bazea 40 minutu ez dituzu behar, ezta.
Aldundia oso, oso pozik ikusten dut, bai Albizturren aurkeztu zutenean bere landa programa, eta baita ere atzo hemen esanez eredu bezala Baltzisketan dagoen enpresa call center bat, bueno, niretzako hori ez da eredua, eredua hitz egiten hasi beharko ginateke. Eta, bukatzea noa. Eta, bueno, nik uste dut, ba, kezka handia daukagula behintzat, ze urrengo gehi urtetan, neurritzeatz eta eraginkorrak hartzen ez baditugu, Euskal Herriko herri asko, batez ere Xuberoan, Nafarroan eta Araban, herri askorentzat, ja, berandu izango da. Berandu izango da. Eta, bueno, bai, bukatzearen hijoa, bakarrik, ni bukatzeko oso ados nago jonekin aipatu duenean, Kongresuan Euskal Herriko lurraldeak ondo ordezkatuta gaudela, eta hori oso pozgarria da, askotan oso gauza ez, ba, lurralde batzuk bakarrik hartzen ditugulako, baina bai faltan botatzen dut emakumeen lurraldeak Kongresu honetan, bai inspiratzaile bezala, zein esperientzia praktikoetan. Por cierto, herri txikietan oso garrantzitsuak garen emakumeetaz. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Arantxa. Bai, hortxe, beste bat. Egunon, bueno. Primeramente, gracias a Eusko Ikaskuntza por el evento y hacer INLAC. Y en segunda razón, porque ya mis ancestros proceden de aquí, antes de que migraron a tierras de Castilla. Bien, primeramente una pregunta sobre a esta Jon Sarasua. En todo lo que ha comentado, para mí una de las cosas más importantes es el factor humano. Dentro del campo del pensamiento, el homo faber, o sea, el hombre artesano, la vida activa, te sonará algo un poco igual a lo de la condición humana de Hannah Arendt. Vamos, o sea, todo para conseguir esto que se ha hablado, creo que es lo más primordial. Yo soy alcalde de una pequeña pedanía de la Bureba, de Burgos, y vamos, prácticamente, no sé si nosotros ya, porque descendemos ya de un sitio donde la genética y la iniciativa va acorde a nuestra condición, pues ahí prácticamente el factor humano pues falla completamente. Es otro mundo. Aunque hay posibilidades de potenciar los pueblos pequeños y darles mayor arraigo, o sea, mayor cobertura. Eso por una parte. Y lo segundo es, como miembro de Eusko Ikaskuntza, sugiero ya basta que está Iñaki aquí, y echándole a lo que ha comentado este Enrique, hay un artículo que ya en 1973 publicó este Bonifacio Etxegaray, que lo publicó la revista La RIEC, que es La vecindad, relaciones que ejerce el País Vasco. Yo creo que se debía de publicar otra vez esto, porque ya que ya, Enrique, ya conocerás este tema. Vamos, creo que no podemos avanzar al futuro sin tener conexión con lo que escribió Bonifacio. Esto ya lo escribió en 1983 y yo creo que sería de una manera un poco actualizar el tema. Más adelante, al hilo de las posteriores ponencias que haya, ya comentaré el problema a nivel de Castilla, lo que es. Ahí es donde espero, igual que tendré necesidad de poner en práctica en el territorio donde estoy yo, donde vivo. Entonces, pues, igual necesitaré colaboración de CERAILAC, porque este proyecto es lo que lleva, vamos, es viable y futuro, que se pueden aplicar no solamente en Euskal Herria, sino en otras zonas del territorio nacional. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko zuri por esta aportación que viene de tierras vecinas. Eta, pentsatzen dut hori. Por alusioen gatik, hori da, por alusioen, Jonek eta Enrique. Eta gero ni. Bai? Bai. Enrique nahi bazu. Bai. Bai. Bueno, zera, auzotasunari buruz, bezindadeari buruz, zera, eskerrik asko galdera gatik, zaitik alaxen ematen didazu, nire itzaldiaren izen buruari, zera, tokia emateko. Ez da, nire izen burua zan, zera, susiedearidadea eta autonomia. Orduan, zera, funtzionamentua izatez, zerana, autonomia, zera, auzuena, izan da, autonomia. Auzuak izan diraz autonomok.
Eta autonomo izan nahi dau, zera, responsableak dirala. Eta beti horrekin lotu izan da subsidiariaren printzipioa. Eta subsidiariaren printzipioa, kuriosoa da, dala defensiboa. Zera, alaxen formulatzen da, ez da, ez dezala egin goiko batek azpikuak egin dezakeana. No haga un ente superior lo que pueda hacer uno inferior. Hori da, defensiboa. Eta defensa hori baldin badau, esan nahi dau, zera behekoak bere responsabilidade hartzen du autonomo bezala. Eta prinzipio hau, zera edatua izan da, zeragatik nik uste dut, eta oso oker behar bada espanao. Hori, eleizaren zera dotrina sozialean, azkenengo aipamen alaxen zera importantia ero, hasierako baten izan zen materer magistran. Eta zan, zera egoera hartan, zera estado totalitarioak eta aiziala, eta totalitarismoaren pean ginalako. Eta orduan, zera eman nahi zitzaion, zera beheko, entidaderi, bezinalei eta zera garrantzia. Orduan, zera eikeko, zera gizartea eratu zezan behetikan gora. Ez totalitarismoek nahi zuten bezala goitikan behera. Eta orduan hori izan da subsidiariko prinzipioa, autonomiaren prinzipioa oso importantia. Zera, auzoetan. Ezke, auzoak, zera, subsidiarioa esan nahi dau, estadoa da subsidiarioa behekoenena. Edo, ayuntamentua da subsidiarioa beherakoenena. Baina, beherakoek, zera, autonomoak dira, esaten diote goikoari, hotz, kontuz. Zera, lehendabizi, geu, egingo dugu. Ezinean, ordun etorri zaitez. Baina, zera, hemen eskilara bat bezala dago. Zera, estadua, ayuntamentuenena, salto handia inda. Zera, ayuntamentua, zera, auzoko entidadeei, zera, bitarteko ei, zera, subsidiatzen ditu. Eta auzuak subsidiatzen dau, lagundu eiten du, zera, etxeak. Eta etxeak, bere mailan, subsidiatzen dau, etxekoek, bertakoek. Eta azkenian gelditzen da gizabanako persona bakoitzak. Eta persona bakoitzak, hain zuzen ere, zera, ohituta dagoalako larremotxean, zera, autarkian, subsidiatzen dau bere burua alduen neurrin. Subsidium sui, zera, itza latinez baidator, eta erabilpen hori be badao. La persona es subsidiaria de sí mismo, porque es... Eta hortikan etortzen da, zera etos bat izugarri importantia dana. Ta da, zera etos, zera ez eskubideenena, baizik zor dunaren a. Persona da, zera pertsonak zordio etxeari, etxeak zordio auzoari. Orduan, etos hori izugarri importantia eta aldaketa izugarria ematen dio planteamentuari. Eta hau beti aitatzen da, zera hori xeren itzulpena, zera gizakien eskubideak. Gizonari, esaten du, gizonari, gizonak ez du eskubidea, ondo ulertuta, gizonak ez du derechoa, tengo derecho a la vida, baizik eta bizitza zor zaio gizakiari. Bueno, markatu. Nire aita etxeak, osea, resumido, resumindo, en la casa de mi padre. Direitaren etxa. Ezo, gauza bat. Ja, demoraz kanpora gaude erabat. Sorpresa hartu denik nero nek, baina amaikak laurden gutxitan bukatu behar gendun, amaikak eta laurdenetan
Bai, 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 baina hori, 11 eta 4 denetan bigarren saio kasi behar dulako. Hortaz, nola? 11 eta 20 bigarren saioa hasteko eta hau hortaz bukatu 11 eta 5etan edo ja. Ni dana dela gelditu naiz penatan, bueno, oin joan zuri zor nizun, zor, ez, dana dela Josebakin gelditu naiz penatan, a ber, zuk erabiltzen duzun konzeptu bat birtokiratzea, desglobalizazioekin lotuta birtokiratzea, eta iruditzen za konzeptu horrek oso ondo eramango gintuzkela herri txikitara. Ez dakit, 3 minutun sartuko zenduke, 3 minutun, aipatu, eh? Eta hor gelditu dedila, ez? Usted ez dizu lastik eman esateko ere, eta horregatik, ni penatan gelditu nahi sortaz, horregatik. Bai, bueno, oso irakurketa makro batean geratu nahi zinbestean, ez? Bueno, apurat proposatutako perspektiba honen desembokadura naturala huxe da, ez da? Birtokiratzea, ez? Dinot, segurasko... Ezaten emilena hain justu ere hori da, ez etorkizuneko jokaleku historikoek eramango gaituztela itxura guztien arabera, eta barriro dino datuak eskuetan, eramango gaituztela, bueno, pues, komunidadeak ahaldundu behar izatera, eramango gaituzkela lurralde bakotxak, soluzioak berak aurkitu behar izatera, eramango gaituela neurri handi baten birtokiratze prozesuetara, birtokiratze edo erregionalizazio prozesuetara, kontrakzioa eta desglobalizazio mugimentuak areagotu ala, eramango gaituela baita ere subsidiaridadean oinarritutako ezos horretara neurri handi baten, kooperatibetan hain ondo ikusi dugun hau, ez? Kooperatibak neurri handi baten erresilientzia handiko erakundeak izan dira, Arrasate paraje hortan, bueno, deszentralizazio gradu izugarri altuko errealitate komplejo bat osatzen dutelako, eta subsidiaridade printzipio hori Elizaren doktrina sozialetik edan da, bueno, oso importante izan delako, ez da, orduan. Bueno, pixkat perspektiba hori da, ez da, nik uste dut zabaltzen dela jokaleku historiko bat, guk pentsatu izan dugu globalizazioaren... Eta hor herri txikiek zentzu hartuko dute? Bueno, nik uste dut gutxienez posible da, oso litekeena da, beti pentsatu izan dugu globalizazioaren kontu hau, ez dakit, tendentziak kuasi natural bat zela, ez da, eta globalizatzen jardungo genukela, edo jardungo genuela, pues, adfinitun, kasi, ez da, eta horretarako prestatu ditugu gure aparato produktibo, ekonomiko, kultural, sozial, teknologiko eta abarrak, ez da. Nik galdera jartzen dut mai gainean, eta horrela espalitz. Eta uste dut datu asko ditugula eskuartean esateko oso litekeena da ziklo historiko baten amaieran egotea eta ziklo berri bat hasi izana dagoeneko. Barriro dinot, ez dakiguna da ze intensitaterekin eta ze erritmotan gauzatuko duen beste hau. Nabarmena egiten zaidana da, jokaleko historiko berri honetan herri txikientzako zabaltzen direla beste posibilitate batzuk. Ez, claro, aurkarerik handiena herri txikiendako globalizazioa izan da, nabartu beharko litzake hau asko, ez da, baina neurri handi baten globalizazioa izan da. Honekin ez dut ezan nahi, tendentzia globalizatzaileak gaur egun importanteak ez direnik, eta oso presente ez daudenik, ez da gutxiago ere, ez da. Orduan horregatik herri txikiendako momentu honetan da, orainaldi hontan kontatu behar izatea, oraindik hor eta oso presente dagoen tendentzia globalizatzaile batekin, baina baita ere, horregatik esaten nuena, argi luzeak piztu, eta pentsatzea baita ere, gure kontestu lokalak, oso bestelako jokaleku historiko batzuetarako. Ze, jokaleku historiko hietan, autonomia lokala, erresilientzia, subsidiaritatea, errigintza komunitarioa, eta era horretako kontzeptuek uste dut, beste batzuekin batera, berreskuratuko dutela neurri handi batean galdutako garrantzia, ez? Sinetxitan nago eta hortara zetorren pixka. Hor gelditzen da, pena ikaragarri da, barkatu, Jon, bai. Venga. Ez, bueno, bakarrik izatea, ez, pena pixka bat daukadala, irutzi zaidalako irurok esan duguna, irurok bilgia dela pixka presaka, eta irurok esan dugunaen arteko loturak badirela, eta horiek izan joste hori zela mendikagoetan interesgarria, bentsat hori esan da usteko, irutzi zaidalako oso bateragarriak direla irurok esan ditu gauzak, hori bat. Eta gero bukatzeko pixka erantzunez, bueno,
A ber, bi minututan, ez da? Enrique momentuan esan du, autarkian zaildutako gizakia, gertatzen dena da gaur egun ez daukagola autarkian zaildutako gizaki hori. Beste sujetua daukagu. Orduan, ikasi behar duguna da beste sujetu horrekin lan egiten. Eta beste sujetu horrek dauka batetik askatasun eta autu elementu oso garatu bat, eta hori ez diogu kenduko, eta kendu nahi badiogu hankaz hartuko dugu, ez diogolako kenduko, eta ez duelako utzi nahi. Eta horrek erabat beste paradigma baten aurrean kokatzen du gizaki hori. Eta bestetik gizaki horrek, sujetu horrek, gaur egungo gazte horrek, eta gu garen horrek, dauka baita ere beste ahultasun batzuk, persona zaildua ez delako, eta bartabar. Orduan, kontua da horrekin egin behar dula lana, eta horrekin eraiki behar ditugula, eraikitzekotan zuntz komunitarioak. Eta ikusten dugu, gure mugimendutan eta gazteak beste atxikimendu modalitate batekin datoz, gauzai heltzeko eta bizi guztian lotzeko jarrera askoz malguago batekin, beste era batera kudeatu behar da batetik sujetu hori, eta bestetik, pentsatu behar dugu, sujetu horretan gustatzen zaizkion gauza batzu baldin badaude, sujetu hori poliki-poliki nora eraldatu dezakegun. Baina, nik uste hori dela oinarria, ez, edo zein, ondo dagoela ikustean nundi gato zen, eta pertenentzia elementuak, eta subsidiaritate printzipioa uste funtsezkoa dela, eta izango dela etorkizunerako, baina beste sujetu bat daukagu. Eta beste panorama daukagu herri txikietan ere. Eta horrekin ikasi behar da josten. Eta nik uste, badirela mugimenduak horrekin josten ikasten ari diena. Horretik dira hain interesgarriak, zera hain bezalako esperientziak, edo hainbat elkarte herri honetan ditugunak, hor ari garelako gazteekin eta belaunaldi berrien beste izaera batekin josten saiatzen. Zailagoa da, baina egin liteke hori da daukagun materia prima, ez da, hori da garena. Eta nik uste, bueno, zentzu hortan, alare batera garria direla... Bueno, harrapataka... Baina ondiokan, zera, Jon, bizirik diraue, zera, esen elementu hoiek, zera, bigenteak diraz jentian, ez dut esaten, zera, gazte, zera, jente berrian gan, baina, zera, demostrazioa da, zera, hemen badaugala talde bat, zera, atxikitu egiten dula bere abezela, autarkia hori, autarkia ondo ulertuta, autarkia eta sozialtasuna, zera, bizirik dirau eta horreatik angaoz hemen. Bueno, barkatu. Batetik pena ikaragarri ematen dit, hori aizkoraka dago ematek, bestetik berriz iruditzen zate seinale ona dala denboraik ez izatea, alegie ez gehala aspertu, espero dut, etzinetela aspertuko, dibentza sensazio hori izan dut, eta nadala hori batez ere urrengo datozen horiek aintzat hartzearen eta errespetatzearen, hau bukatu da. Eskarrik asko dan da noi.